يلا يلا. Literatura lan baten itzultzaileak kontuan izan behar ditu kolorea, ehundura, paisaia, baita testuaren isiluneak ere, jatorrizko hizkuntzaren eta xedekoaren arteko oreka lortzeko. Horretaz guztiaz hitz egingo dugu Aitor Blanco iruindarrarekin, bera baita Adania Xibli idazle palestinarrak idatzitako detaile xume bat eleberriaren itzultzailea. Aitor, detaile xume bat eta detailen garrantzia oro liburuan hasieratik amaierara. Bai, kontatzen duen historia oso garrantzitsua da, baina nola kontatzen duen ere, horrek badu pisu handia liburuan. Palestinan kokatuko gara. Bai, bi parte ditu liburuak, lehenbizikoa Palestina da, Israel da, Israelgo estatu sortu berria, baina oraindik ere, oraindik ezarpen prozesu horretan dago herrialdea, eta bigarrena 2004an, gaur egun nola ezagutzen dugun Israel eta Palestinako lurralde okupatu horiek gutxi gorabehera panorama horretan kokatzen gara bai. Aitor, nola iritsi zinen liburura eta autoraren gana? Garai hartan oraindik Lander Majuelo zebilen igelan editore, eta egina nuen haientzat liburu bat ordurako, eta nik uste berak gogoa zuela berriz zerbait proposatzeko, eta berak deskubritu zuen ingelesezko bertsioa, Fitzcarraldo Editions argitaletxeak kaleratua, eta pila bat gustatu zitzaion, da esan zian, Aitor, nola ikuste duzu liburua? Karo, nik ikusi nuenean jatorrizko arabiera zela, kikildu egin nintzen erabat. Esan zidan, zilegi zela zubizkuntza bitartez egitea, eta ingelesezko irakurri eta maite mindu egin nintzen. Historio gogorra da, baina ere kontatzeko modua oso polita, oso personala, eta baiezkoa eman nuen berehala. Autoreak besteak beste, bere herrialdetik kanpo egin du bere bizitze bai, eta Inglaterran eta Londresen besteak beste, eta 7 hizkuntza dakizki, dinot, sekulako emakume argia da, baina arabieraz idazten du autu hori egin du bai, eta orduan irakurtzen galdetzen nion egun oroburuari Aitorrek zelan egin du, ingelesezkotik. Bai, gaztelaniazkoa erabili nuen kontsulta batzuk egiteko, baina batez ere ingelesa erabili dut. Eta Adania Xibli Galilean jaio zen, baina bizitzak den parte handiena Palestinatik kanpo egin du, gaur egun palestinar askok bezala. Eta askok gainera esate dute palestinarrak direla, baina kanpoan jaio dira Europan edo beste herrialde arabiar batzutan. Eta berak arabieraz idaztearen garrantzia nabarmentzen du elkarrizketa guztietan, berak nolabaiteko erresistentziazko idazketa egiten du arabieraz, bere historia eta bere jatorria eta bere sustraiak aldarrikatzeko nolabait. Eta bestak beste sari batengatik albiste izan da. Bai. Eman ez dioten sari batengatik. Bai, eta ez emate horrek are ospe handiago eman dio. Frankfurteko azokan sari bat eman bertzioten, obrarengatik eta ibilbidearengatik, eta azken momentuan iazko urriaren 7ko gertakarien arira antolatzaileek erabaki zuten sari hori ez ematea. Antizionista zelakoan eleberria, eta orduan horrek son handia izan zuen, eta horri esker nik uste mundu mailan askoz ezagunagoa nintzela. Detaile askotan sartu beharko gara, Aitor berehala, bakarrik eskara egongo, momenturen baten batuko zaigu, baten bat, itzulpen gintzari dagokionez, ez dugu esan bez, zeu itzultzaile eta interpretazio lanetan, Iruñeko Unibertsitatean gaude, baina ezinbesteko izen bat, itzultzaile dagokienez, nor gonbidatu duzu? Nire adiskide Amaia Palauz etorriko da, duela gutxi ezagun nuen, baina harreman samarra dugu, eta liburua itzuli zuen, esan zian pila gustatu zitzaiola,
azken boladan asko egiten dugu lan elkarrekin eizien, Euskal Itzultzaile, Zuzentzaile eta Interpreten elkartean. Eta, bueno, nik uste oso persona egokia dela liburua komentatzeko. Eta egia esan, baliteke ez egotea detaile txiki hori baino garrantzitsuagorik egia osora iristeko. Artikuluak ez baitu ezagutzera ematen, neskaren historia alde batera uzten duelako. Aitor, Aztaletik ikusiko dugu, bidaia bat proposatuko digu idazleak liburuan. Bai, Aztalarekin poz-pozik gelditu nintzen. Normalean itzulpen prozesuan gure eskutatik pasatzen dira liburuan oski eta sinopsia, egilaren biografiatxoa eta normalen Azala ez dugu ikusten liburu argitaratu arte. Eta ikusi nuenean, sekulako poz hartu nuen, nire ustez oso adierazgarria delako, liburuan aipatzen dien elementu asko agertzen dielako, eta itxaso arizkuren iruindarrak egin zuen argazkia eta pila gustatu zitzaidan. Gero komentatuko dugu zergatik, baina batez ere ispiluaren elementua nola dagoen irudikatua pila gustatu zitzaidan. Detailez beteta egongo da, liburua, detailez xume bat, titulo oso ederra da. Bai, gauza askorengatik, esan duzunez hori, liburuan detaile asko aipatzen dira, gero, foko ematen dio Palestinako eguneroko detaileak nola kontatzen diren, Liburuaren indarguna izango da hori, Aitor, itzultzaile moduen, detailez euki ikusi duzulako bai, baina horrelako gatazka handi bat, eta orain telebista piztu, irratia piztu, egunkaria zabaldu eta une oro bertan bizitzen ari den, tragedia eta drama horrekin guztiok egunerokotasunean eta hauan darabilgun gai bata, baina aspalditik gertatzen den okupazio bati buruz ari gara, bi atal, lehen esan dugu, 40ko hamarkada amaieran hasiko da eta gaur eguneraino iritsiko dana, baina indargune hori detaileen bidez bideko kartelak, mapetan agertzen dien, ez dien agertzen herriak, txikleak saltzen dituen umea bazterrean eta bar. Detaileen bidez kontatzen digu gauza oso gordin bat, egoera oso gordin bat, eta irakurle moduan esan dizuan alauko gauzie, zeitogarria egin zaidan niri, ez duenien ezer esaten, berez, eta guztia kontatzen duenean. Bai, gaur egun albistegia piztu eta kolpean iristen zaigu informazio guztia, gatazka, indarkeria, baina Irazabalek hitzaurrean aipatzen duenez oso zaila da eta oso gutxitan gertatzen da guk gure gana iristea eguneroko intentsitate gutxiko indarraldietan eta eguneroko indarkeria hori nola bizi duten hangoek. Eta nik uste egilak oso ongi irudikatzen duela, bai 40ko hamarkadako partean, bai 2004koan, historikoki oso testuinguru desberdinak zirelako, baina bietan indarkeria non nahi zegoelako. Lehenengo atal horretan, 1941 urtea izango da, uda bero bat, beroa sartuko zaigulako, desertuko area sartuko zaigu, soldatu horiek dituzten kanpalekuetako girori sartuko zaigu, bertan dabiltzezen somorro banan aginkadak sartuko zaizkigu bai barruraino, esan duguna, egunez egun joango da kontakizuna egiten, ofizial baten, soldadu baten begietatik, baina ze bortizkeria, ze era oso normalean kontatuko duen berak, gertatzen zaiena bertan. Bai, ekintza gutxiko partea da, egiazki hiru ekintza nagusi daude kontakizunean, baina batez ere nola kontatzen duenango giroa, nola ikusarazten digun militarren bizimodua, detaile xumez, askotan bai beroa deskribatuz, bai hautsa, bai hango landaredia, detaile horiekin guztiekin oso ongi transmititzen du bero hori, geldotasuna, eta basamortu idor horren erdian militar israeldarrak estatu bat zerotik hasten. Eta hiru ekintza horietan argi ikusten dugu. Eta historia lezio bat izango da? Gizartearen estratifikazioaren lezio bat izango da, esate baterako basamortuan egongo dira, beduino batzuk agertuko dira, eta kontatuko digu zelan oraindik palestinarrak gizakiak ez badien eurentzat, beduinoak gutxiago eta bar,
oso, airan geratzen dien detaileekin, baina sekulako abanik hori gizarte bat hobeto ezagutzeko. Esaten duguna, agian hori da liburuaren indargunea bai, irakurle moduan sartu behar zerana geldotasun horretan eta abiada horretan eta joku horretan esango dugu. Bai, gaur egungo irakurleak Palestina entzuten duenean, imaginatzen dugu, Gazako hiriren batean bizi den pertsona bat, edo Zisjordanean bizi den pertsona bat, baina hortik aparte badira bestelako palestinarrak, eta baziren, kasu honetan beduinoak gaur egun gutxi gelditzen dira, baina jatorrian horiek ziren Palestinako biztanletako asko, eta nik uste gure ikuspuntutik aberasgarria dela ikustea nolako jendea bizi zenan, nolakoa zen herrialdea israeldarrak iritsi aurretik, eta horren berri izatea eta ematea ere gustatu zait. Gaur hitz egin dut Juegos de Tronosei buruz. Honek oraingoz 5 liburu daude aterata, 6. oraindik ateratzeko dago. Eta nahi saga hau asko gustatzen zait, nola dagoen eraikita mundua oso ona delako. Asko sartzen zea mundu horretan, eta transportatzen dizu beste leku batera, pino era berean hitz egiten du politikari buruz, eta nola mugitzen dian interesak, baita nola dauden eraiketa pertsonaiak. Pertsonaiak ez dira onak edo txarrak, baizik eta beti erdigune batean daude, eta horregatik liburu hauek nire ustez oso onak dira fantasiako munduan. Soldadu horiek esaten gabiltzena, kanpalekuan zer gertatuko da, bortizkeria episodio bat egongo da, eta gero, handiko 25 urtera, detaileak, ez da? Emakume batek ikusten du, ni jaio nintzen handiko 25 urtera, jaio nintzen egun berean gertatu zen hau ikertzera noa. Azkanien izango da, ikerketa antzeko bat, kotxe baten sartuko da, batek lagundu beharko dio, gainera, kotxea alokatzen eta bar. Zema detaile txiki, barriro be, bidai bat egiteko oso kilometro gutxitakoa izango dana. Bai, oso historia desberdinak dira, bi partetan aipatzen dienak, baina aldi berean gauza asko dituzte amankomunean. Eta bigarren aldian irakurtzen duzunean, gauza gehiagori erreparatzen diozu. Literatuaren ikuspuntutik hori oso polita da, oso erakargarria. Gogoa dut beste behin irakurtzeko eta gauza gehiago aurkitzeko. Badauz liburu batzuk, dauz pelikula batzuk, horrelakoak direnak, eta hori dela indargunea, bai. Batzutan bat ikusten zu eta jazta, esan diguzu guztia, baina esan dakoa honekin gozatu alzu hori guztia eta detaile horiek danak. Kotxeko bidai hori, zenbat zona ezberdin dauden, zenbat checkpoint egongo dien, mapena, ez da, zen metafora, zenbat herri existitzen zienak, eta hori mapetan ez daudenak, eta bar. Road trip moduko bat proposatzen digu Palestinako lurralde okupatuak eta Israel ezautzeko. Nik uste oso modu polita dela errealitatea aurkezteko. Eta mapen pasarte horrek atentzio handia eman zidan. Oso gauza gutxirekin asko adierazten du. Nola aldatu den Palestinako errealitatea, ze gordina den mapa batean ikustea 40ko hamarkadan zenbat herri arabiar zeuden, eta orain nola existitzen ez diren, gogorra da. Gogorragoa igual, Aitor gainera, begi hauekin ikusten dugunean, esan duguna, albistegi bat ikusten dugunean, eta herriak hauts bihurtuta ikusten ditugunean. Oraindik gogorragoa dalako, bizitzen ari garana, eta segurazki, bera ibiltzen den errepide horietatik askorik ez da geratuko. Eta adibidez, bidaia horretan ikusten dituen, ikusi beharko lituzken izenen grafia eta itzuli behar nuenean, jaso behar nuenean, azken batean eraskotan idatziak izan dira, eta erabaki behar nuen nola jaso euskarazko liburuan. Google Mapsen sartu eta Street Viewren bitartez ibilbide hori bere egin, eta ikusi 2017an idatzi zuenetik ona nola aldatu diren toki horiek. Momentu batean aipatzen du, eta eskuinera jo nuen, han zegoen errepide eska batean, errepide hori orain blokeatua dago hormigoizko 5 metroko zea batzukin. Eta orduan kontuatzen zara, nola aldatzen ari diren gauzaka, nola aldatu diren, eta nola doazen okerrera. Gero bizitzen balio, bai ez da?
ze balio ezberdin duten bizitzek, non jaiotzen zaren kontutan izan da, eta jaiotzen zaren leku horretan bai nor zaren kontuan izan da. Bada sekulako ariketa bat, esan duguna, idazlearen begietatik doalako hori da liburuaren balio handiena, bertako bate kontatzen digula detaile gertatzen ari dana, baina ze gogoeta guretzat bai, dinot Euskal Herriko irakurle batentzat. Bai, hor, igual, bi mailatan ikusten da harri, liburuaren barrenean, norbait A eremuan jaio edo C eremuan jaioan Palestinan, Israelen, gaur egun, erabakigarria da. Han bizimodua modu batean edo bestean inalizateko, eta deigarria da, ez? Politikoki ze erabakigarria den toki batean edo bestean jaiotzea. Eta gero, ikuspegi global batetik, nolakoan litzateken gure bizitza olako toki batean jaiotzea magina, ematen du zer pentsatua. Zema denporan zara, barruan sartuta eta eguneroko lan hori ez da. Gaur, esnatuko naiz eta joan behar dut, lurralde okupatura joan behar dut lanera, zema denporan zara, aitorretan lan hori egin eta gero, zelan ikusten zu. Gaur egun zeure begietatik, suposatzen dudalako beste sensibilidade bategaz jarraitzen zula udana. Kontua da, urtebetetik gora egon nintzela, azken batean hemen dupen egiten dudalako lan, eta hau aisialdian egin beharreko lana izaten delako. Eta orduan hasi nintzen iazko urriaren 7 baino lehen, eta geroago bukatu. Orduan itzultzen nahi nintzela izan da trantsizio beliko hau guztia, eta oso bitxia izan da hori bizitzea. Ni oraindik mentalki hor barrenean sartuan nengoen bitartean, Palestinan gertatzen nahi den guztia gertatzen zela ikustea, ez da sentsazio polita izan. Ikusita garai hartan 2004an, bigarren partean nolakoa zen egoera gogorra da, baina are gehiago ikustea tendentzia joera zein den, eta esatea, ez zeuden hain gaizki. Eta hala ere oso gaizki zeuden momentu horretan, bortizkeria zen oso ikusgarria etzen denbora guztian ez egon presente, baina egon badago eta argi ikusten da liburuan. Eta orduan, pentsatzea egoera hori etzela intxarra, ez da bat ere polita. Zen gaurkotasun hartu duen liburuak? Bai, eta ze presa izan duen argitaletxeak ezagutzera emateko. Alde horretatik, lehen aipatu dut, Ane Irazabelena da hitzaurrea, eta berak urriaren 7tik aurrera idatzi zuen hitzaurrea, eta asko nabarmentzen du hori. Historiotzen 2023 urriaren 7. Hori da. Duela gutxi itzuli du Iñaki Alegriak Palestina, 1 urteko gerra alako zerbait, eta, karo, argi dago, ez dela atzoko prozesua. Urte asko daramatzetan horrela, oso prozesu luzea izaten ari dela, eta norabidea argi dagoela. Uda hontan hasi nintzen irakurtzen denbora galduaren bila, Marcel Proust. Eta hasieran, entzuna neukenetik, aspergarria edo detaile gehiegi, txoratu egin ninduen. Eta neuretzako desiatu nuen munduko denbora guztia, liburuk ura amaitu eta jarraian beste guztiak irakurtzeko. Horregatik gainera detailengatik, giza harremanak nola saltzen zituen, bere garaiaren erretratua nola egiten zuen, eta nola memoriak duen tokiagatik, memoria liburu bat da azken finean. Zaila da aukeratzea, baina bi esango nituzke, bata Asesinato en el Comité Central, Carballoren seriekoa, eta bestea ez dana Carballoren seriekoa, baina desagerketa bati buruzkoa dana, Galindez, egiazko desagerketa bati buruzkoa, en zuzen. Beira, gomendagarria eta interesgarria, gure lankide, Martxelo Tabion lankide izan zen, Eneko Bidegainek idatzitako Bizka Eder, oso liburu polita, mardula, baina errez irakurtzen dena, eta baita ere informazio interesgarri asko daukana, eta uste dut gomendagarria dela. Mezuak pentsakor utzi du. Zerbaitetan huts egin ote dio. Azken erreportajea ez ote zaio gustatu. Datu bat gaizki sartu ote du. Aipuren bat ez ote zen egokia.
Ez alda asarretu aurkariaren iritzia ere sartu duelako. Itzultzaile inguratuta, ondo inguratuta egongo gara. Amaia, ze moduz? Ongi da zu. Bueno, Iziako zuzendaritzako kide esan digu Aitorrek, azken aldian lagun eginda zaudetela, baina alkarri laguntzen eta alkarri aholkuak eta emoten, zuzendari lanetan zu? Zuzendaritzako kidea naiz, bai. Bai, esan behar nun, han ezagutu genuela elkar, baina lehentxeago, nik zu lehenago ezagutu zintudan, Sherlock Holmesen itzulpena aurkeztu zenuenean, nik ordurako entzuna nuen, Aitor Blanco, Iruñeko itzultzaile gazte bat, Fernando Reirekin lanean ari dena, Fernando tartean baldin badago, hemen zeo zerrona bada, torun joan nintzen aurkezpenera, gero tartean, Senez aldizkarirako, Senez aldizkariko kidea naiz, reakzioko kidea, eta lan bat eskatu nion, eta orduan, hor hasi ginen harremanetan, da gero zuzendaritzara konbidatu genuen, eta harrezkeroztik, harreman gehiago badugu. Amaia, zenbat alditan irakurri zaitudan? Ez dakit ona den, edo... Oso ona! Zenbat liburu ezberdin itzulita, eta purtsu bete esaten egon gara, programia zeurretik kafetxu bet hartzen dugu bai, noraino zeuek aukeratutako lanak izaten dira hauek, noraino egin beharrekoak, nola da itzultzaile baten lana? Aukeratu esango nuke gutxitan egiten dugula. Normalan editorek edo argitaletxek aukeratzen gaituzte edo proposatzen digute lan bat itzultzeko. Niri ustut behin gertatu zaidala, gustoko liburu bat proposatu eta argitaletxeak onartzea, baina normalean proposamena etortzen da eta gero lan momentuko egoeraren arabera eta gero liburua interesatzen zaizun edo ez, orduan onartzen duzu edo ez. Normalean onartu egiten dut, baina gustoko lanak izaten direlako normalean. Galderaren hitz bat probestuta, ulu egiteko bolondrez bila. Gomendatuko dut, Arkaitz Kanonena, laguna ondia ditelako, eta poesia liburu bat aspaldi etzola argitaratzen Arkaitz Kanon. Maixulan bat da, bera maixua, eta gu bere ikasleak. Garaiz zala partatxo hauek ulertzeko El Mundo de Ayer. Zbaiten liburua gomendatzen dut. Tipat, egiten dulako 20. mendearen erretratu gordin bat, eta beldurgarriki antzekoak dialako, orduan gertatu zian zenbait gauza, orain gertatzen ari dianeki. Eta nik uste, orain ulertzeko iragana ezagutzea ezinbestekoa da. Justu hemen, estudioan nukan liburu bat aukeratu dut, Kafe Aldea, 121 bat disko irakurketa, esango nuke, bertan agertzen dira da disko oso ederrak eta jende oso interesaria aukeratutakoak, eta musikari horok euki beharko luke erreferentzia, eta diskoak ezagutzea ezinbestekoa da musikari batzentzat. Podcast bihurtzeko elkarrekin esnatzeko ordua aukeratu dut. Kerben Uriberena, bertan Karmele Urresti eta Txopin Letamendiaren historioa kontatzen du, baina hori baino gehiago ere bai. 20. mendean gerra aurretik eta gerra ostean euskal artearen mugimendua eta euskal artisten mugimendua eta euskal mugimendu politikoa kontatzen ditu, eta iruditzen zait garai horretako kontakizunak presente izan behar ditugula eta ezagutu behar ditugula garai horretako artistak eta mugimenduak. Kasu honetan, enator liburua gomendatzea, ez dagolako libururik bizitza aldatu diana, baina ate hori irikitan nahiko nuke utzi. Zagite ungoan libururik hipoteka patuko diana, ikusiko dut, ate hori irikita utziko dut. Badaukonek lana, ikaragarria, eta gero, itzulita gero, kasu honetan, euskarara ekartzen zabiltzate hainbat liburu, irakurleok euskaratik irakurri alizateko, honen guztiaren garrantzia, askotan esaten duguna, ze balio dauka liburu batek, kasu honetan, honelako liburu bat euskarara ekartzeak?
Niretzat balia handia, ez? Itzultzea, oroar, zait, bai, hizkuntza guztiok baliatzen duten tresna badela, baina ez, euskarara itzultzea, ez? Euskara egoera diglosiko batean dagoen hizkuntza bada, hizkuntza hegemoniko baten menpe, eta orduan euskarara itzultzea bera, bada, ez? Euskarari balio bate ematea, eta bueno, tresna bat, ezagutzera emateko zenbait gauza, ez? Orduan, uste dut garrantzitsua dela, euskararentzat ere itzulpena oso garrantzitsua dela. Elkartearen helburuetako bat bada hori be bai. Zelan egiten duzue, gitxi gora bera orain elkartean, eta zeintzuk helburu dituzu, helburu estrategikoak? Oso zabala da elkartearen helburua, baina, bueno, batez ere itzulpengintza baita interpretazioa eta zuzenketa ere, baina batez ere itzulpengintza sustatzea, ikusgarritasuna ematea, itzultzaileei eta pixkat mundutxo horretan ibiltzen garen hori laguntza ematea, pixkat, sare moduko bat antolatzea. Ez dadila izan itzulpengintza bakarkako lana, izaten da bakarkako lana, baina, sare baten bidez elkarri laguntzea eta pixkat erraztasunak ematea. Zeuen bitartez, eta portxu hitz egin dugu bai, ikusgarritasun emon bestelako liburu batzuei, bestelako kontakizun batzuei, bestelako estilo batzuei, liburuari buruz berbetan egon gara nien, estilo oso berezia dauka, kontakizun jarraia da, detaileetan sartzen dana, eta ez digorrelako abiada baten eramango ez dakin oraino, sortzez euskaldunak direnak eta euskal sortzaileek, bestelako moda batzuk dauz gaur egun eta bestela idazten dugu guztiok. Dinot, itzultzaileen lanari esker sartzen gara askotan, honelako oso ezberdinak diren kontuetan. Bai, eta hori oso aberasgarria da, ez? Azkenan, euskal literatura esaten dugunean, beti burura etortzen zaigu, euskal egileak edo euskaraz idazuten egileak. Eta baina horren barrenan sartu behar genituzke, euskaraz argitaratzen dion bestelako liburu batzuk, beste gizarte batzuetatik, beste garai batzuetatik, beste realidade batzuetatik datozenak, ez? Orduan, hori euskaraz ematea, euskaraz irakurtzeko aukera izatea, niretzat da euskal literatura eta euskal kultura, noski, aberasteko modu bat. Zer moduzko irakurketa egin duzu, Amaia? Gozagarria, ez dakit gozatu daitekeen liburu baden, kontatzen duna oso gogorra delako. Amaituta gero esango nuke baietz. Bai. Amaituta gero esaten zuzen du irakurri dela. Irakurri bitartean ere bai, nik oso, aldi berean oso itogarria da hor kontatzen dena, bai lehenbiziko zatian da bai bigarrenean, bakoitza bere modura, baina aldi berean, fikzioak hori dauka, gainera gaur egungo orain gertatzen ari den guztiarekin, nik oso orain gertatzen ari den horretan neukan burua, orduan, gertatzen den hori beste begirada batetik ikusteko modua ematen du, eta ito omen horretan aldi berean, haize ongi, hau irakurtzea, eta orain gertatzen den hori, ikustea edo ulertzea beste modu batera. Iritsi da 8. edizioa. Hasiko gea! Bum! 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 Booktuber bum! Aurten, bi aukera. Lehenengoa, Booktube klasikoa. Zegin behar da, liburu bat irakurri. Euskeraz izan behar da liburua. Komikia, novela beltza, saiakera, zurpuntan jartzen zaizuena. Eta gero, bideo bat grabatu, bideoan kontatu, nahi zutena. Laburpena, zergaitik gomenatuko zenuketen, zer pertsonea gustatu zuen gehien, eta zergaitik emango zeniokete liburu hori adibidez zuen etxai nagusiari. Hala! Bi sari daude. Lehenengo saria, obren aginduren entzat izango ditzate kamara bat, tripode bat, foko bat, azkenean bideoak egiten jarraitzeko materiala, gehi 200 euro liburu eta diskoetan gastatzeko. Bigarren saria. GoPro bat. Bigarren aukera, badakigu oso influencerak zeatela guztiak. Ez, Ez, ja. Baina ondokoak badu, badu. Nork ez du izan nahi urrengo euskal liburuen influencerra? Daude asko, zuek izan zea, ulertu ez. Zuentzako dira orduan, bi kategoria hauek. Bookstagram edo Booktok. Bi modalidade daude. Instagramen post bat igo liburuaren xehetasunekin edo laburpenarekin edo nahezunarekin. Instagramen izan daiteke gehiago eduki aesthetic esaten dena, ez? Baina TikToken
liburuaren laburpena den bideo bat egin behar. Eta hemen oso garrantzitsua da. Oso garrantzitsua. Etiketatu berrezue, abildua, booktuber.com. Garrantzitsua ere bai, goazen betorrekoa jartzea saria kontatzeko. Vale. Irabazlearentzat, mugikorrarekin grabatzeko kit bat. Influencer izaten jarraitzeko. Eta gomendiozko liburu bat. Eta ez hori bakarrik, Hori bakarrik. Publikoaren sariari, hau da like gehiena jasotze ditunari, bi lagunentzako, edo bi pertsonentzako, edo Bi etxairentzako. Osa, birentzako, abentura txangorako sarera. Zeintzu dira baldintzak? 14-18 urte bitarteko izan barzea. Hau da, gu ez. Gu ez. Urrengoa, liburu bat irakurri. Irakurrita gero prestatu gidoitxo bat. Landu pixkat. Bai? Grabatu. Eta editatu, hori ere badakizu egiten. Igo, Bai. eta bidali lehiaketara. Bideoak bidali honea. booktuberboom.wordpress.com. Hau dena, ze egun baino lehenago, Zaroak 25. Hasiera eta maiera izango du, Aitor aipatu barik ere egon gara, ispiluaren joku hori, ezta? Lehenengo partean gertatzen dena eta bigarrenean gertatzen dena momentu baten amaieran batuko dira, eta ez dakite honi amaiera zirkularra edo itxiera deituko diegun, baina zenbat paralelismo esaten gabiltzena sasoi baten eta bestian. Bai, nola bait, historio zirkularra da, bai, egia da, begi biztan bi historio oso desberdin direla, baina aipatu dugu elementu asko dituzte eman komunean, askotan errepikatzen dira bai batean bai bestean bai txakurraren zaunka, gasolina usaina eta beste elementu batzuk. Orduan, bigarrena iragurtzen ari garela, lehenbizikoa gogora ekartzen dizkigunak. Eta orduan... Eta ez dutzen goaz. Bai. Ja, ez dutasun hori izartzen du. Ez dakigu zer gertatukoen, baina badugu ja susmoa. Eta bukaeran, aipatu zunez, hori, bat egite dute bi historioek, eta nolabaiteko borobiltasuna ematen diote novelari. Amaitzen danien lan bat, itzultze lan bat, ze izaten da, praktikoena amaitu dugu, edo irakurtzen hasi, hau ere sortze lanien gertatzen den moduan, gero eta gehiago ikusi eta gero eta gero erraztu, ez talako amaitzen inoiz. Nolako izaten da, zuen lan amaitzen danien amaituta dago, edo zuzentzen hasi? Behin gutxienez irakurri beharra dago. Kontua da, oraindik itzultzailearen ikuspuntutik irakurtzen dugula. Eta adibidez, berriz irakurri nahi dut, baina irakurlaren ikuspuntutik. Gogoa dut ikusteko nola gozatzen den, edo bintzat nola kontsumitzen den liburua beste begi batzuekin. Ba, gero, norberaren neurosi mailaren araberakoa ere bada hori, ez? Nik esango nuke nahiko garatua dudala. Orduan, ez dakit, lan bat bukatuta bidaltzeko azken botoia sakatzen dudan arte, esango nuke 10 segundo lehenago zeo zer aldatzen dudala, eta bueno, gero baita argitaratuta ikusitakoan ere, hau igual beste modu batera ere eman nezake, orduan bukatu, esango nuke ez dela sekula bukatzen. Nire buruan behintzat ez da sekula bukatzen, baina bueno, noiz baiten jarri barra dago amaiera, eta bueno, bai, eskerrak. Eta literaturaren bidez, eta purtsuet borobilduz, egunkarietan kontatzen ez dena, eta albiste ez dena, egiteko aukera eskaintzen duena, azkenien literatura hori dabe bai, ez da? Eta fikzio bat, edo abiapuntu erreal batetik, gertatzen den hemen bai, abiapuntu erreala da? Bai, itzulita gero jakin nuen, baina Israelgo Haaretz aldizkariak gertakari horren berri eman zuen 2004an, uste dut, iruan. Liburuka protagonistak irakurriko duen albistea. Bai, eta antza denez, lehenbiziko partean kontatzen dena, benetan gertatu zen. Gerora epaiketaren bat izan zen, eta uste dut norbait juzatu zutela. Baina, bueno, irakurtzen dugunean, naiz eta pentsatu fikzioa dela, lasai asko pentsazakegu benetako zerbait izan daitekela, baina benetan jakitea hori gertatu zela, horrek beste ikuspuntu bat ematen dio kontuari. Zestoa eta Aurepele senidetzeko nahiarekin etorri da, Uztapide eta Salvador bertsolariei buruzko lan hau. Aristik testigantza ugari zarilkatu duen kontakizuna. Mamu edo piztia ote, Arabako lautadan ustez zebilen Garaio izeneko ura.
Haurtzaroko oroitzapen bati tiraka idatzi du egileak, eleberri beltzetik gehiago duen serial killerraren istorioa. 15. mendean, lesbiana izateagatik atxilotu zituzten bi emakume dira berez, Maritxu eta Katalina liburuko protagonistak. Adineko bi emakumeren arteko harremanaren bidez irudikatu dituzte egileek bien arteko bizitzaren goraberak. Duela gutxi, Adania Xibliri buruzko artikulu bat irakurri nuen berrian. Bertan, Joseba Sarrionandiaren aipu bat agertzen zen, eta esaten zuen, mapak munduaren parte batzuk erakusteko eta beste batzuk ezabatzeko egiten dira. Azken batean, historia irabazleek idazten dute beren ikuspuntutik eta beren hizkuntzan. Liburutegiak, unibertsitateak eta museoak suntsituz, palestinarren kultur transmisioa suntsitzen ari dira. Azken batean, herri bat, haren historia, jakintza eta hizkuntza desagerrarazten. Berdin dio zein den gure ikuspuntu politikoa, zein den gatazkaz dugun iritzia, genozidioa da, eta genozidio oro da kulturala. Eta azken batean kulturak egiten gaituen ez gaizaki, Gazan gertatzen ari den horretan denok gara galtzaile.